Aurreko ostegunean Blume rendimendu alduko zentroa itxi zuten. Eta, gero larun batean publikatu zuten dekretuarekin, debekatuta dago kirola egitea kalean. Ordutik, etxean sartuta gaude, beste biztanle guztiak bezala, gure formon fisikoa ahalik eta hobetuen mantentzen, nire kasuan, kaiak ergometro batekin etxian, eta, pesa txiki batzuekin, mantenimendu pixkat egiten. Ez dira kondizioak joko olimpikoa prestatzeko, azkenean, etxe batean sartuta ezin da entrenatu. Eta, zei gaude, bai CSD-ek, bai Komite Olimpikoak, bai gobernuak, permiso batzuk emititzen dituen goi mailako kirolarientzat, ekipo olimpikoarentzat eta Tokio prestatzen ari garen kirolarientzat, kalera irten eta, gure kabuz bakarrik eta, distantzia guztiak mantentzen, kirola egiteko eta gure entrenamentuak aurrera ateratzeko aukera dugun. Badakigu beste herrialde batzuetan, adibidez Italian, adibidez Frantzian, adibidez Portugalen, Belgikan, Tokio prestatzen ari diren kirolariak, beraien entrenamentuak aurrera ateratzeko gai direla, ze gobernuak baimen berezi batzuk eman dizkie, eta segurtasun neurri garrantzitsu batzuekin, eta mediku batzuek dena kontrolatuta, eta gu horren zai gaude ere bai, ze azkenean gu ere Tokio prestatzen ari gara, eta etxean sartuta gaude. Ikusten dugu adibidez nola bai Belgikan eta bai Frantzian, gobernuak egunero herritar guztiei 30 minutu korke egiten uzten die, eta hemen ez 30 minutu, ez izer, etxertik ezin gara irten. Guk adibidez, apirilak 16 eta 17an hautaketa froga genituen, aurreko urtean munduko txapelketan bigarren izan ginean eta plaza olimpikoa lortu genuen, baina etzan guretzat ez nominala, eta federazioarentzat izan zen plaza hori. Eta plaza hori guretzat nominalizatera pasatzeko, federazioak antolatutako hautaketa froga batzuk gainditu behar genituen, eta irabazi. Eta, momentuz, martxoa eta apirileko txapelketa guztiak kantzelatuta daude. Maiatza hasieran ebai munduko kopa bat zegoen eta suspenditu egin da. Eta zei gaude, azkenean nola evoluzionatzen duen COVID-19ak, pixkanaka, buelta ematen joaten gehan. Eta, ordura arte, ez dakik noiz izango dian fetxa berriak, ez dakik suspendituta geratuko dian, berriz egiteko beste data bajarriko duten, momentuz ez dakigu ezer. Dakigun bakarra gaur egun da, momentuz, jokuak mantendu egingo direla eta egin egingo direla. Deklarazioiek egin ditu bai organizazioak, Japongo organizazioak eta bai Komite Olimpiko Internazionalak. Eta ondorioz gaur egun guk 4 hilabeteretara gaude eta entrenatzen jarritu behar dugu. Baina ezin dugu, etxean sartuta, ezin ditugu entrenamenduak aurrera eraman, eta gure aurkarekin izugarrizko desbentaja dugu, ze beraiek naiz eta beraien herrialdeetan, gure inguruan herrialdeetan, lehen aipatutakoak, birusaren inzidentzia ere bai oso altua da, eta kirolari olimpikoak entrenatzeko aukera dute, oso kondizio berezietan, baina entrenatzeko aukera dute. Ea egun hauetan guri ere bai, baimen hori ematen diguten, gobernuak guretzen duen, guk ere beharra dugula eta gure lana dela entrenatzea, eta aurrera joaten diren baimen horiek.